Haupa, Joseba, egunon, Donostin gaude, Donostiko Aldezarrean. Ni hasiera uge dut izena eta kabiar saltzailea naiz. Gaur ikusiko duguna Euskal Kabiarraren ekoizketa eta bere sekretuak. Gehiago nahi zute jakin? Torri nirekin. Oandala urteak hasi ginen lanen ostalaritzarekin, gure kabiarrarekin, gure produktu bereziekin. Baina gaur egun egoera ikusita, azkenian denda zabeltzat pentsatu genuen. Jendea produktu ez ezaguna zeukan, baina gaur egun ari da bere xarma hartzen. Eta ikusi da, daukagula trufa, kabiarra, angulak, danetako produktu onak eta kalitate onakoak. Eta egia da oso kontentu gaude. Gure ardatz produktua kabiarra da. Ze Euskal Herrian ekoiztutako kabiarra dugu. Jesan, hain zuzenean Jesan, Nafarroan. Kabiarra bera da esturioi edo gaizkataren arrautzak eta gatza. Besterik ez. Pistoi lata hauetan maduratu egiten dugu, eta gero lata etaile itzen den hauetan saldu egiten da tamainaren arabera. Hau, originario da Lago Baikal, bai? Hau, Adriatikoko esturioia, baina gaur egun Jesan, hazi, jaio eta dana egiten dugu gu. Arraza hau baeri, azipenzer baeri, 6-8 urte beharko ditula arrautzak emateko. Baina honek 14 urte. Jan eta lo egin urtetan, behin bakarrik kabiarra emateko. Behin bakarrik. Gu izan gera lehenengoak munduan kabiar ekologikoaren ekoizketan. Euskaldunak. Lana oso ondia da. Ekografiak, hilabetero, behar dugunean, 200.000 ale baina gehiago ditugu gaur egun. Orduan, lan oso neketsua eta oso luzea da. Baina gero, ere saria oso ona. Hemen daukaguna, gure gaizkata alebinak dira, gure maskotak. Hoi txiki-txikiak dira, eta hoik egongo dira 6-8 urte handiak egiten. Hor ikusten duguna orain jaten, pentsu bereziak dira, sello ekologiko horregatik dugu. Oso janari ona jaten dute, oso ona eta oso ekilibratua. Gure enpresan bi kabiar mota edo bi arraza dira, azipenzer baeri eta nakari. Azipenzer baeri lata beltzean ekoizten dugu, eta haien artean bi kalitate daude. Black eta gold, bi arrazetan, beltza eta bestea urrezko lata. Oso ona edo excelente esaten dana, ez? Zeren arabera, granoan, tamaina, kolorea, baina erabat zaporeagatik. Eta nakarrezko kutsariakin jan egiten dugu. Zergatik nakarrezkoak? Burnizko edo metalesko erremintak ionifikatzen dute arrautza, eta gustoak galdu egiten du. Jateko garaian, bi pestilloak moztu, txampon batekin zabaldu, eta horre gure altxorra, bai? Hor ikusten dira tono desberdinak, berdeak, grisak, beltzak, hori kalitatea handiko kabiarra dela esan nahi du. Oso temperatura hotzean jan behar da, oso importantea da, hartuko genuke, eskuan ipini, eta hemendik, la bomba. Gure bigarren ardatza, amuarraia izango litzake. Haren produktuak hemen ditugu, bai ketatuan eta haren arrautza. Arrautza naturalak dira, eta oso preziatuak ere merkatuan. Bai, gera, gaur egun, esportatzaile handinetarikoa amuarraiena. Bueno, Joseba, hemen dakazute Euskal Herrian egindako kabiarra, aklarazio guztiak emande eskero, bagarrik gauza batxoa falta dugu, nahi desunean etorri eta probatu. Badakit gertu zabiltzala eta nahi desunen hemen izango nauzue. Eskarrik asko, laizter arte.